Alaxe da, Enrique Zuazua dago gurekin, Enrique Zuazua, arratsaldeon. Eixo, arratsaldeon. Plazerra beti bezala, ez, gurekin egotea. Bai, da gainera egualdiro honekin, ez, primeran, ez? Primeran gaude, primeran. Amede peletan, bai. Matemozioa 2015 aurkeztera zatoz, bihar izango da. Bihar, arratsaldeko 7:00, Euskal Herriko Unibertsitateko Paraninfoan, hor, Abandu Ibarran, bai, hori da, Euskadi plaza geisten, hori da. Hor bertan, erreka ondoan. Laugarren matemozioa da. Bai, 2012an hasi ginean, eta hori da, eta hitz egin dugu azpimarran matemozioari buruz, baina gogoratu dezagun pixka bat nola sortu zen eta zer izan nahi duen matemozioak. Bueno, nahi gendun urtean behin, ekitaldi asko egoten dira, ez? Euskal Zientzia eta Teknologia Sisteman ekitaldi ugari izaten dira, baina ez zegoen horrelako ekitaldi bat matematika plazaratzeko modukoa, eta nahi genuen matematikaren gai nagusiak pixka bat jenteari erakustea, jentearen mailara, ez? Eta horregatik 2012an hasi ginen, lehenengoa izan zen fluidoi buruz. Eta fluidoa gauza importantea dira, hor badira 3 fluido oso garrantzitsu, bata da ura, gero odola eta airea, ez? Gero laugarrena eztabaidatu egiten da. Kafea, kalimotxoa, ez? Gero, bigarrenean amairuan, hori ja, ni kafea bai hartzen dut kalimotxoa baino gehiago, bai, agian gaztetan alrebezan, baina oin horrela da. Gero, amairuan izan gendun lur planetaren inguruko hitzaldi oso poli bat. 14ean izan genuen zoriari buruz probabilitatea, askotan esaten dugu ze kasualidade, baina kasualidadea da, edo ez badago matematikaren probabilitatearen lege bat atzetik, eta urtengoan da geometria, soinua, forma, musika, harmonia, ez? Bai, simetria, bai. Dator ERC-ko, eta nik ERC irakurri dudanean, kolpean lehenik eta ben Katalunian pentsatu, pentsazazu ze oker baukadanik, baina ERC, European Research Council da oker ezpanago, eta hango presidentea Jean-Pierre Bourguignon izena duen jaun. Bueno, Jean-Pierre Bourguignon oso matematikari ezaguna da, gure aspaldiko laguna baita, berak karrera oso sendo bat eta luze bat egin zuen Frantzian ikerlari bezala, baita ere han Frantzian dagoen ikerketa zentru famatu baten zuzendari bezala, IASOez, eta duela pare bat urtero hartu zuen ERC-ko presidentzia, eta pixka bat esan behar da baita ERC dela estatu batuetan eta beste herrialde batzuetan, baina gehien bat estatu batuetan bigarrengo gerraren ondoren sortu zen ikerketa eta zientzia garatzeko eta finantzatzeko agentziaren antzeko bat. Parekoa edo Europan. Eta badakigu estatu batuetan gauzak oso nahiko ondo antolatuta daudela, eta beraz badago nolabait botere ejekutiboak eta agentzia hauek independentiak dira, nolabait beraien plangintza eta politika akademiko eta zientifikoak epe ertainera eta luzera egiteko moduan izateko, eta ez gobernuan daltzen den bakoitzean horko tirebirekin gauzak gora erobera izateko, ez? Eta NSF lan asko egin du, 40 edo 60 urtez, eta Europan duela 6-7 bat urte garatu genuen ERC delako hau, ez? Eta, Jean-Pierre Bourguignon presidentea denez, Euskal Herrira dator, bertako pixka bat zientzia gileekin eta agenteekin elkarrizketatuko da, eta arratsaldez hor egongo da ekitaldi publiko honetan, eta nik uste dut polita izango dela. Pentsatzen dut, bera bezalako persona bat etortzea Euskal Herrira ere izan daitekela akulu gisara erabili edo kontuan hartzeko zerbait, ezta? Izan ere, bikaintasunean eta ikerketa finantziatu beharrean oraindik ere bultzadatxo bat behar dugula, pentsatzen dut. Bai, desde logo, bera ona etortzen danean, bera leku askotara joaten da, eta alde batetik jakin nahi izaten du gauzak zelan egiten ari garen, ez? Eta, nik uste dut Euskal Herria baduela bere eredua, hainbat ekimen, aspalditik, ez? Eta berak, nik uste dut, berak hori ezagutzera hurbiltzen dela. Eta gero baita aholku ematera, eta diozun moduan, ez? Zientzia eta akademiako kontuak kudeatzeko orduan, badago alde batetik diru falta hori, ez, ero diru behar hori, baina badago baita ere kudeatzeko moduak, ez, eta horretan erreferentea izaten ari da eta izan nahi du, eta beraien leloa da beraz, bikaintasuna. Horrek zer esan nahi du, bikaintasuna nolabait bultzatu behar dela,
eta horrek azkenean eramaten dituela sistemak aurrerantz, eta nolabait beste interes batzuk, presio taldeetatik eta instituzioetatik edo botere publikoetatik dautozenak, pixka bat bigarrengo maila batetan egon behar direla. Irizpidea bikaintasuna izan behar duela, ez? Horretxe sartuko gera berak aztertuko duen gai horretan, edozein kasutan aurtengo matemozioa Beckham-ek, Euskal Herriko Unibertsitateak eta lehenengo aldiz Deustotek ere antolatuko du, kolaboratuko du, ezta? Beti nahi izan dugu tek hori gure baitan izatea, ez? Guk matematikaren ildotik garatu genuen hau, Beckhametik, beti izan dugu Juan Ignacio Pérezen katedraren laguntza ere, izan ere, bere xedean da, ez, ekitaldia, kultura zientifikorako UPV-HUko katedrarena, eta beti izan dugu hirugarrengo hanka bat. Orain arte ikalau teknologi sarea izan zen, eta aurten diru kontuak direla eta beraiek esan ziguten nahiago zutela paso egitea, eta Deustotek, Deustoko Unibertsitateko Teknologi Instituto laborategia sartu da gurekin lanean. Ikalautek egoteare interesgarria izango zen proiektu guztirako, ez da? Pentsatzen dut, enpresan daukan beti nahi izan dugu, azken batean gure mezua beti izan da triangelu bat, ez? Zientzia, gizartea, zabalkuntza eta teknologia batera izatea. Aurtengoan esan dugu lehentxago geometria, musika eta harmonia aztertuko dituela, eta, askotan matematika pixka bat barneratzea kostatzen zaigu, kostatu egiten zaigu musikarekin, harmoniarekin eta abarrarekin nola bat egiten duen konturatzea. Ez da gero apur bat pentsatu ez gero, arkitzen diogu, baina kontatu idazu, ze kontatuko duen bihar. Dano dakigun bezala hori grekoetatik eta aurreragotik datorkigu, ez? Pixka bat munduaren formak ulertu nahia, munduaren unibertsoaren planeten igidura, eta hor hasi ziren grekoek lanean, eta beraiek pixkanaka konturatu izan ziren, matematikaren bidez, pixkanaka gauza guzti horiek antolatu, ulertu, kuantifikatu alzirela, eta baita azaldu, eta gero horren bidez eraikuntza berrietara ere jo, ez? Grezia zagarrean bazegoen tipo oso famatu bat Protagoras de Aldea zena, Protagoras de Aldera, bera nomada zen, eta hiri joaten zen hiriko kontuak ebasteko, ez? Eta askotan legezko kontuak ziren konpondu beharrekoak, baina berak beti matematika erabiltzen zuen konpontzeko orduan, ez? Adibidez, hemen daukagu mai arraro hau, ez? Forma ala delta bezalako forma duena, erdibitu egin behar izango bagenu, ginean ez litzateke horren erreza izango, ez? Geometria pixkatxo bat erabili beharko genuen. Lurrak banatzeko orduan, familie zenideen artean, eta bera izaten zen aholkularia. Berak esaten zuen gizakia dela munduaren eredua, guretzat, ez? Azkenean, bost behaz ditugu, eta horregatik bosta berezia da. Eta pixka bat gure izakera hortatik abiatuz, gero joaten gara musika antolatzen, hor ditugu pentagramak, edo geometria, poligonoak, polidoroak, eta gero horrek ondorio handiak ditu, ez? Gaur egun ikusten ditugun eraikin oso bereziak, amengo Guggenheim bezala, horrek danak geometrian oinarriturikoak dira. Eta orduan, Jean-Pierre Bourguignon hitzaldi honetan egingo duena da, pasiera bat, ez? Antzinako matematikatik gaurko matematikara nola azaltzen diren musika edo geometria edo arkitekturaren oinarriak, eta hortik abiatuz nola gaur egun ere oraindik sormenaren bidez gauza berriak eraikitzeko eta garatzeko gai garen. Gustatu zait elkarrizketa honi buruz hizketan aritu garenean esan didazunean vibrazioak adibidez, ezta izango ditu leizpide vibraziorik gabe, ez legokelako ez arnasik, ez bihotz taupadarik, ez. Askotan gitarra bat ikusten dugunean ematen du kanpoko tresna bat dela, ez? Baina azkenean gu gitarraz beteta daude, ez? Gure ahotsa, gure bihotza, gure muineko vibrazioak, vibraziorik gabe ez balego energia hori ezingo ginateke bizirik egon, ezin izango genuke hitz egin, ez? Eta horren atzean beti oinarrian beti gure zenbakitxoa daude, ez? Zenbaki berezi horiek batzutan, ez? Pi edo, bai. Batzuk oso ezagunak, beste
batzuk... Pi perimetrotik datorrena, ez? Hor gordeta, eta, Pitagorikoendako garaian oso gai zaila izan zen, ez? Beraiek konturatu ziren, pi zenbaki hori, zirkunferentzia batetan dagoen aia gordeta, figurarik simpleenean, zenbaki irrazionala zela, ez? Eta beraz, nolabait, beraien eraikin intelektual guztia berantza lur jo zuen, eta hortik berriz ere edatu behar izan zen gaurko matematikara heltzeko, ez? Eta zenbaki aureoak izan dute? Bai, zenbaki aureo gero topatzen dira, hainbat margotan, hainbat arkitektura eraikuntzatan. Azkenean, gizakiok lehen esaten genuen bezala, ez? Gure pertzepzioa, gure gorputzaren mugetatik abiaturikoa da, eta beraz guk baditugu horrelako proporzio gogokoenen batzuk, eta hor askotan nabaritu da zenbaki berezi batzuk, Fibonaccirenak, edo aureoenak, hor beti izaten direla, ez gure eraikuntzatan. Baina askoz ere bitxiagoa da batzutan ikustea, naturan ere hor daudela, ez? Adibidez, marraskiloen espiralak eta begiratzean, edo zuhaitzen eraztunak aztertzeko orduan, oso bitxia da ikustea, naturak ere baduela beti proportzio gogokoen batzuk, ez? Eta horrek gogorazten digu, garaian Newtonek esan zuena, ez? Grabetatearen legea aurkitu zuenean, bera sinismendun persona zen, eta berak ikusi zuenean bere ekarpen zientifikoak zer nolako ondorioak zituen gizakirako eta zibilizazioarako, berak esan zuen, nik formula hori topatu badut, da jangoiko batek sortu zuelako mundua formula horren bidez. Bestela ez legoke formula hori topatzeko aukerarik izango, ez? Eta beraz, hor gero badira galdera filosofikoak ere, ez? Egia bada naturan zenbaki horiek daudela nolabait blai, ez? Bai loreetan, edo arrainetan, edo marraskiloetan, edo odeietan zenbaki horiek badira, nork jarri ditu. Eta horreia eramango gintuzke filosofiaren eta logikaren bidetik, ez? Zoragarria iruditu zaiten, Enrique Zuazua. Baina jentea datorren bian, naiz eta euria izan, guardasola hartu, guardasol zirkulara, ero karratu, ero danadalakoa, eta etorri zazpiretan, danak ongi etorriak izango dira, sarrera librea da, noski. Euskal Herriko Unibertsitateko egoitzan, arratsaldeko zazpiretan, matematizioaren laugarren ekitaldian. Osteguna, otsailako 26 bihar. Zoragarria izan da kontatu didazuna, espero dut bihar reala izango dela. Eta Burgiñonek hobeto kontatuko du, beraz, kostako zaio. Enrique Zuazua, laster etorri zu ere, zientzia hitz egitera, azken egunean Urkidi Salaberriarekin aritu ginen, benetan, txundituta utzi gintuen, eta ze poza eta ze gauza atsegina dan zientzia zaritzea, euskeraz gainera, izan ere zenbat aldiz esango gote ziguten etzela posible izango ala aritzea, ezta? Gu aritzen gara euskaldunak garelako, baina badira euskaldunak ez direnak ere, eta euskeraz aritzen direnak, eta euskara jalgiadi, kanpora, plazara egiten laguntzen digutenak.